Eta bueno, ini bezala, bil, ja, plato baten sartu je, no? Ken me estás contando zen? Bai. Kaletikan atea zigute, bueno, ni kaletikan jarraitzen den pixkat, eta ez denei bukatu historias abokados. Baina zemuz guain plato barroa, zemuz esperientzia. Zuken abarrituko zu, barrenian gozogo egoteala, eurik eta itetxunian da ordu moendikan goatzen aiz kanpo honda denataz. Begia esan oso guztua, kriston aukera ide izaten, oin dela ja astetxo batzuk hasi ginela, eta bueno, itxura hona, hor atxaldero 2 ordu terdi bete behar izatea, eta bueno, izatea makinat kontu, batzuk serioagoak, COVID-ak oindikan ustezkigulako, bueno, kezkatzeko titular batzuk, baina saiatzea, tartekare hor irriparre bat ateatzen, eta egia esan, bueno, goxoko, kalian baina. Bai, kalian baino goxoko, baina ez dik faltan botatzen pixka kalia, kale girua, bestia, errezago pasatzea eguna, kalian igual, ez da? Bai, gio guri keharri gustatzea egu jendeak initzeitia, pixkat ezautzia baita, tratatzen egean gaiak eta ze iritzi duen kalian, eta kaleko burrukak. Bai, egin abaritzea, gaina horren beste urte zatxu eta gero egia esan, aldaketa hundia da eta fata motatzea, guri gaina ikiarri gustatzea, egu pasatzen nahi da noi kalian kontrastatzea, bere egitan, mentzionatze baldin badeu jendia asarre dola, kale atea eta asarre hori nabarmentzan. Baina barruneko xoko gabiltza eta hori eskertzea. Gauza dana bezala, ez da hemen dana honea eta dana txarrea, no? Bai. Halaek. Ze bai gustatzea ere bai mikrofonokin, celebreke ja, jendia ibilatu. Hor Platon pasatzena da, ABC sartze zeanetikan, segi behazula arratoiak bezala bibia, eta jartze zean lekutikan justu mutu gabe. Eta kalian, bueno, askatasun hori daukazu baita, aukeratzeko zeinekin hitzein, gauzak proposatzeko, oso desberdina. Oso desberdina, bale. Eta goxatzen zaude ere bai, no? Beti aldaketak ere bai ondo etortzituk, ez da, ja zaudenian etzeki zenbat urte gauza berdina egiten zaten, venga, guain gauza berria eta gauza berriak pixka gogorrago izan arren, amenu egiteituk, ez da, berria dialako. Bai, eta nik gaine ez daukat inungo lotxik esateko, oentxe bertan adibidez, amets bategi bihurtzen nahi naizela. Plato baten sartziak, aizu, eman dit, nola bate, horren beste urtetan kalean indako lanan rekonozimentu bezala. Ez, azkenean, hoi pixkate ikustea, nik uste kaleko lanare ez da hola benetan baloratua, egunero sartzeian ordupilak gero horren denbora gutxina ateratzeko, haizu eta platoa sartzia bai izan dela zentzu hortan rekonozimentua, eta haizu, banetan sorpresare bai ez, zenun espero. Karo, hoi balekua naukela, esate nerekin kontatzeie, hor nitxok, eta platoko kontuak esateko oso fresko baituk, eta guendikan gauza asko askak pasatzeko, baina kalian mordoa gauza pasako dituan, ez da? Osea, onak, txarrak... Bera, Joseba, eta holakotan beti galdetze guenean, egia da, horren beste gauza ite jaulak, ego kostaitze zaigula, behiratu batzea bota eta batekin gehatzea, baina... 2017 oso okerrezpaldin manao, guatu alabese errege kopako finalea pasazala, eta junginan hola talde nahiko potente bat hemen Euskal Herritik, Madrilea programa berezia egitea. 4 orduko programa, eguerdiko eguralditik, eta bebin, gaueko teleberria. Ba, pentsa, lauterditatik behatzita, zuzenian, ordu batzuk baia. Eta guken ez dakigu zeba momentu batean, nahi esan ziaten, odei moztu, ez erakutsi gehiagoi. Eta zesaten nahi gehiagoik, oik erotu inditio. Eta geho, kontuatu ginean, gu zuzenian erreportari bezala betiko planoak ginen dela, jendia atzian asitzegula kaltzajetxi eta ipurpila erakusten. Ez que ja, betiko txoak egitatikan, guendikan da urrutiko, eta gehu kontuatu ginean, ez que ez zala behin izan zela geho atxalde osoan hortikan, bazu kontuatan hartu, 5 erdik, partidua atxaldeko 8 erditan astegoan, imaginatu, hor, ze jaleo zeon, derrepete danak ipurdila ikusten da, guk izkenekin, zeatikan aizian. Dago gainaz nahi izate ziate pikadiotikan, esan ez ziteko, eta giratuta danak ipurdi bizten da. Ze esan behar ezu, justu hor dut. Segi! Final aurretikan nahi baldin bazian, imaginatu. Kabuela, ama. Bueno, hori kontu honak, eta geho traketxen momentu txarrak esatekina, ostia, gorpu txarra utziziak honek. Gu nahiko kezkatuta beti jutega lurra eta ikeunia, zebakizu hor kazetari batek beti eukibeaula masterra sukaldian eta eguraldin. Ostra, hor, gu jun izan du gehanean informazioa lurra ikeuniano, askotan bakigu nola jungo gehan, baina ez nola bueltatuko gehan. Leku bate aliatu, kiston elur pilasi, eta bueltakoan da hor kotxiak inda susto txikin bat beste izan deu, eta ostra, horrek preokupatzen. Osa, susto llega errepidian igual gehiena, eza? Bai.